Bergarako udalak jakinarazi nahi dau ipintzaguneko futbol zelaixan belar artifiziala aldatu ingo dala. Horretaz gain, ekipamenduzko hainbat hobekuntza be eingo die. Lizitazioa martxan da dagoeneko eta dana ondo bidian aurtengo udan eingo die aldaketak. Udalak 250.000 euro jarri ditu proiektu hontan eta esan moduan belar artifiziala aldatziaz gain porterixak eta inguruko sariak be berriztuko die eta aspersore eta saretak be aldatuko die. Guretzat, Bergarako udalan jabetzan daen azpiegiturak ondo mantentzia oso garrantzitsua da eta zentzu hortan hemen Agorrozingunian be fitnessgelako aretuan aldaketa batzuk eingo die, makinaria zarrak kendu eta berrixak jarriko die. Hemen ipintzaguneko futbol zelaixan, azkenekoz belarra aldatu zala, oindala 15 urte izan ziren, jakin badakigu egunerokotasunean hainbat eta hainbat erabiltzaile pasatzen diela eta proposatutako aldaketak onuragarriak izango diela uste dugu. Esan moduan, udalan jabetzan daen azpiegiturak ondo mantentzia guretzat oso garrantzitsua da eta zentzu horretan lanian ari gara eta zentzu hortan lanian jarraitzu nahi dugu.